garbi dago arazo larri baten aurrean gaudela, 140 lanpostu ba, kolokan daudelako Debagoienako eskualdean. Gure lehentasuna da langileen egoera, hori behin eta berriro aipatzen dugu, eta bere garaian adostu bezala enpresak ere bere jarduna Gipuzkoan mantentzaren alde lanean gabiltza denok. Horretarako langileen ordezkariarekin harremanetan gaude eta beraien eskutan dago orain ba beraik ere hala aipatu dutelako epaitegitara joateko asmoare agerian utzi dute eta gure laguntza guztia izango dute beraien erabakia guk babestu egingo dugulako. Bestalde gogoratu nahi dut, ba momentu honetan Gipuzkoako Foru Aldundian baitugula horrelako krisia ba, pairatzen duten enpresei ba, bide horri bat, tresnak, bilerak, erakunden artean ere hartu emanak baditugu ja finkatuta, ba, horrelako krisia pairatzen ari diren enpresei ba, gure laguntza eta babesa emateko. Beraz, notizi latza, guk langileekin gatoz bat, eta esain nahi duguna da ba, egin barreko guztiak egingo ditugula